Arratsaldeon, gaurkoan Nerea Balda daukagu gurekin 2018an Euskarazko literatur lehiaketaren irabazlea izan zen eta lehiaketari honi buruz hitz egitera dator eta bertan bere esperientzia ere kontatzera. Arratsaldeon Nerea, zer moduz? Arratsaldeon. Ongi, gamitxe. Bai, urduri pixka bat igual? Agian bai. Ez duen lehenbiziko aldea dela telebistan eta, bueno, hori sumatzen da. Bueno, baina lasaitasuna segon gara zuri buruz hitz egiten, orduan errazago izango da dena. Nik eta galdetu nire dizun, 2018an esan bezala literatur lehiaketa honetara aurkeztu zinen, baina jakin nahiko genuke ea zer dela eta animatu zinen lehiaketa honetara parte hartzera. Bueno, nik lehiaketa aspaldi ezagutzen nuen, esango nuke aurtengoa izango dela, ez dakiten 28, 29. Edizioa izango da, eta nik lehendik ere parte hartu nuen, unibertsitate garaian eta pare bat aldiz parte hartu nuen, orduan ezagutzen nuen. Eta, baneukan horre lan bat idazten ari nintzen, bururatu zitzaidan, eta orduan gogoratu nintzen lehiaketa honekin, eta animatu nintzen parte hartzera. Konkretuki, bertan parte hartu eta irabazi zenuen, baina bi kategorietan irabazi zenuen, bai narrazioan eta poesian. Bai, hori da. Zergatik animatu zinen bi kategorietan parte hartzera? Begira, nik pixka denetarik idazten dut, ez dakit gogoaren arabera edo gaiaren arabera. Ez daukat genero, ez dakit, bereziki ez naiz genero batean aritzen. Eta orduan, poema batzuk idatzita nituen, eta aldi berean, narraziorako ideia bat bururatu zitzaidan, eta orduan ikusi nuen bietan parte hartzeko aukera neukala, eta halaxe egin nuen. Konkretuki narrazioan eta poesian, akretu zenutioen gaiak zeintzuk izan ziren? Poesian, esan dizuan bezala, banituen poema batzuk idatzita, eta orduan hor denetariko gaiak lantzen dira. Eta orduan egin nuen izan zen pixka bat ikusi zen nolako batasuna edo emanaldien dituen poema guzti horiei, eta orduan izenburu hartu zuen Patriketan Gordeak izena jarri nion, eta metafora horren bitartez nolabait adierazi nahi nuen Patriketan beti denetari gordetzen dugu, ezta? Zaborren bat edo dirua edo ez, orduan gauza agian baliotsuak eta ez hainbeste, ezta? Eta noizan behin batera behar dira, eta orduan pixkat metafora hori, ez? Barneko kontu guztiak ateratzea, nolabait pisu hori arintzeko zeran, eta pixkat metafora horren bitartez bildu nituen guztiak. Eta narrazioan? Eta narrazioan aukeratu nuen gaia izan zen pixka bat La Manadaren kasuaren harira, orduan lehenbiziko epaia edo atera zen, eta orduan horrek pixka bat pentsarazi ninduen, eta beti izaten nuen gogoan ze pentsatuko dute honi buruz haien inguruko emakumeek, ez, edo hurbileko emakumeek, edo agian bai abokatuaren aldetik, edo biktimen aldetik, edo beti gogoan izaten nuen hori. Eta orduan pixka bideratu nuen, aukeratu nituen 4 pertsonai, nolabait haien arteko lotura izango litzateke, besterik gabe epaiketan parte hartzen dutenen hurbileko emakumeak izatea. Eta pixka haiek epai hori zein zen jakinda, nolako erreakzioak eta nolako bizipenak eta nolako zerak izaten zituzten pixka bat hori pentsatzea eta horretara jotzea. Orduan hori etorri zitzaidan burura orduan eta halaxe egin nuen. Hau bai pentsatu nuen izatea agian pixka bideratu lehiaketa honetarako, ez? Poemak ez hainbeste, baina hauxe bai. Ongi, bi lan hauek egiterako orduan nolakoa izan zen prozesua? Izan zen lan mardula, egun egon zinen lanean, edo erraztasunez ateratzen zizizkezun ideiak? Poemekin adibidez, aldez aurretik lana egin da neukan, eta orduan izan zen gehiago,
nola bilketa, repasatu edo borobildu edo igual besteren bat sortu nuen, baina hori pixkate errazagoa izan zen. Narrazioarena beranduxago hasi nintzen eta egia da epe bat izan da, eta lehiaketek hori daukate, epe bat daukatela, epe bat izan da, presio hori badagoela, denborarena, baina patxada sartu nuen, udan zehar idatzi nuen, eta lasaixeago ibili nintzen, baina egia da epeekin beti holaxe ibili behar dela. Ja lehiaketari buruz hitz eginez, bertan kompetentzia handia aurkitu zenuen edo jendearekin ikusi zenuen, antzeko gaiak dira, ikusiko dugu nork irabazten duen? Egia da aurkezterakoan ez dakizula zenbat jende aurkeztu den, nolako lanak izango diren, ze jende aurkeztu den, eta orduan, hortxe izaten da, ondoren esaten dute, ondoren esaten dute, nik uste dute izaten dela, 10 lanen bueltan izaten dira, eta, epaimaikideek esan zuten, nahiko lan onak aurkeztu zirela, eta, gero aukera izan dute beste kideen lanak irakurtzeko, eta egia da, haientzat ere zaila izan behar dela aukeratzea ez da. Lehiaketan justu, aro batzuk daudela komentatu duzu, horien artean, adibidez, margen konkretu batzuk eskatzen dizkizuete, baita ere luzapena hainbat horri izan behar direla. Orduan, arau hauetara moldatzea zaila egin zitzaizun? Adibidez, jende batzuk errazago daukate lan motzagoak egiteko, beste batzuk ez? Bai, egia da hori, horre baduela bere zailtasunaz, ez duk buruan daukazu historio bat, eta hasieran ez dakizu eman dezaken, zenbaterako eman dezaken. Lehiaketa honetan, esango nuke, 16, moren buruzan idez, baina 15-16 orrialdeko luzera eskatzen dute, eta egia da horretara iritsi bazarela, ez da orduan, nik adibidez narrazioaren kasuan, nuela hasiera bateko planteamendu, ez, 4 historio nituen, eta gutxi gora bera historio bakoitzak gutxienez 4 orrialde izan beharko ditu, ez da, gero, horren arira, batik igual 5, besteak 3, baina planteamendu hori hasieratik egin behar izan nuela. Narrazioa zehazki interesgarri iritu zait nola eszenaz eszena eraiki izan zenuen historia 8 hori guztian, zehazki asko gustatzen zaite egitura hau. Zer dela eta erabili nahi izan zenuen egitura hau zuk? Ez dakite benetan, ez dakite aurrez planifikatutako zerbait den. Esango nuke ez badut joera, agian horrela idaztekoa. Egia da horrek nire idazteko moduari ere laguntzen dio. Azkenean tartetxo txiki badaukazu eta horrek ematen dit aukera agian eszena hori pentsatu eta nolabait serialdi batean horri ekin eta nolabait serialdi bakoitzean nolako eszena bat osatzeko edo. Baina nik uste dut berezko joera dela, agian horrela gustatzen zain niri ere eta agian pixkat berez ateratzen zait ere bai. Autorerik daukazu referente idazterako orduan, ez dakit bai poesia edo narratiban? Egia da nik joera izaten dut euskaraz irakurtzeko, orduan euskal literatura irakurtzen dut batez ere, eta saiatzen naiz pixkat ateratzen dena irakurtzen, eta esango nuke ez daukadala bereziki, euskal literaturan ditugu autore, esate baterako poesian Joseba Saronendia izan da betiko, eta askoren eredu, baina badira beste batzuk ere bai, Arkaitzkano ere asko irakurri dut, esate baterako, baina oraingo idazle gazteagoak ere bai, Castillo Suárez eta Aider Rodríguez eta holakoak ere, baina ez daukatola bereziki idazle saiatzen naiz pixka bat
guztia ezagutzen, edo, ahal dudan guztia behintzat. Tandik eta hemendik pixkat ideiak hartuz, ezta? Bai, nik uste dut hori berez, ez dut konstienteki ere egiten, ez? Nik uste dut olako gauzak azkenean, mendik eta handik edaten duzula eta nahi gabe, ez? Azkenean sortzen zaizu zuri pixka bat zure estiloa edo zure zera. Ja, iritsi pertsonal bat galdetzeagatik, uste duzu errealitatea hitz egitea irakurlea gehiago harrapatzen duela adibidez fantasia edo ofiziozko eleberri bate baino? Bueno, nik uste dut horrek ere estilo bakoitzak baduela bere irakurlegoa edo, ezta? Niri berezeki gustatzen zaizkit pixka bat errealitatean eta eguneroko bizitzan eta eguneroko harremanetan eta pixka bat oinarritutako literatura. Orduan, ez dakit beti, ez? Azkenean jotzen dugu pixka bat egitera guri ere gustatzen zaigun hori, ezta? Eta, fantasiak eta ere badu baitu bere irakurleak, baina nik uste dut azkenean pixka, ez dakit, gogoeta egiteko edo pixka pentsatzeko gogoa esaten dutenek gustora hartzen dutela literatura mota hori. Ja, lehiaketara pixkate bueltatuz, aurtengo edizioan martxan dago jadanik, aurkezteko epea azaroaren 5ean amaitzen da, eta orain zu bertan parte hartu zenuela eta zehazki irabazi zenuela, gomendio horiek daukazu lehiaketara parte hartzera animatu nahi den pertsona bati? Bueno, nik esango nioke, idazten duen edozeini esango nioke animatu dadila eta bidal dezala. Niri egia da lehiaketek asko lagundu didate, ze azkenean zure lanak oso zuretzat izaten dira askotan eta horrek ematen du aukera, ez? Beste norbaitek irakurtzeko eta pixka bat zure lanak ere argitara ateratzeko, ezta? Gero gainera liburu bat ateratzen dute urtero saritutako lanekin eta nik uste du badela pixka bat ez dakit, nolabait bultzada bat emateko modua. Orduan nik esango nioke idazten duen jendeari anima dadila eta bidal dezala daukana. Osongi. Ja, pixka bat elkarrizketaria amaiera emateagatik, orain momentuak ez dakit orain lanean ari zaren beste obraren batetan edo aparkatuta daukazun pixkatere literaturaz idaztea? Bueno, saiatzen naiz zerbait idazten eta hortzen nabil, ideiaren bat beste badaukat, baina esan dizudan bezala epeak hor daude eta ez dakit iritsiko naizen zerbait egitera. Eta gainera orain, iazkoa oso, esan dute, zaila da, ez? Nik iaz egin nuena berriro egitea eta ez dakit, egia da, hortxe dudala muga hori eta saiatuko nahi zerbait egiten, ez dakit iritsiko naizen edo ez, ikusiko dugu. Ikusiko dugu. Zorte hona podizugun ere, da mila esker erona etortzagatik, eta beste berrongo batetan ere torni baldin baduzu beste konturen bat kontatzera, ongi etorri emango dizugu. Mila esker zuei. Mila esker.